Bideotutorial honetan ikasiko dugu nola erantzi testua irudi batean oso modu errazean, nola partekatu sortutako irudi hori sare sozialetan, eta nola txertatu irudia gure Moodleko ikastaroan. Horretarako Pablo ezagutuko dugu. Lehenik eta behin, helbide honetara joango gara, buffer.com Pablo, eta bertan egingo ditugu, sortuko ditugu irudiak. Dinamika oso erraza da. Hasteko irudi bat hautatuko dugu. Hauek guztiak domeinu publikokoak dira, beraz lasai asko hauta dezakegu nahi duguna. Guk hauxe hautatuko dugu adibidez. Gero idatziko dugu hementxe bertan nahi duguna, nahi dugun esaldia. Kasu honetan aipu bat idatziko dugu. Eta gero beste hainbat aukera topatuko ditugu. Adibidez, kontrastea handitu ala txikitu dezakegu. Beste alde batetik difuminatu nahi badugu ere aukera badago, garrantzi gehiago emateko testuari, irudia difuminatzeko aukera, edo txuribeltzean, adibidez hau hautatuta izango bagenu, txuribeltzean ipintzeko aukera ere badugu. Beste alde batetik, testua ken dezakegu, kasu honetan guri testua interesatzen zaigu, eta komatxoak ere ken litezke edo bestelako aipuak topa ditzakegu, ez? Honi emanez, da, ikusten duzuen bezala, ba bestelakoak iradokitzen dizkigu sistemak. Guk gurea ipini nahi dugunez, berriro ere idatziko dugu, eta hementxe idazlea idatziko dugu. Besterik gabe beste aukera batzuk ere baditugu, adibidez testu gehiago gehitu nahi balin badiogu, secondary text horri emango diogu, eta hementxe emango digu aukera gehitzeko. Eta beste alde batetik, logoa ere pertsonalizatu dezakegu gure irudia logo batekin. Igoko genuke interesatzen zaigun logoa, eta logo hori nahi dugun tokian kokatu, eta gehiago txikitu edo handitu edo aukera ezberdinak ditugu. Guk kasu honetan kendu egingo dugu logoa. Amaitzeko, nola nahi dugu gorde, zein itxurarekin gorde nahi dugun eskatuko digu irudia. Edo zabalean utzi, edo laukian, edo goitik berakoa, sartu txertatu nahi dugun tokiaren baitan, erabakiko dugu bere formatua. Eta bukatzeko, sare sozialetan zabaltzeko aukera izango dugu, demagun ikaslekin Twitter bidez galdera bat planteatu behar dugula, horretarako share your image horri emango genioke, eta kasu honetan Twitterren. Eskatuko digu login egitea, hau da gure erabiltzaile izenarekin eta pasahitzarekin sartzea, eta gauza bera Facebooken edo Pinterestera edo eramain nahi balin badugu gure irudi hau. Eta amaitzeko jaitsi egin dezakegu download horri emanez. Azkenik, gure Moodleko ikastaro batean gehitzeko horri bat sortuko genuke adibidez edo etiketa batean, eta bertan txertatuko genuke gure irudia. Hemen, beti bezala, editorean irudiak igotzekoari emango genioke, arakatu biltegiak, hautatuko genuke gure ordenagailutik irudia, eta besterik gabe igo egingo genuke. Irudi handi xamarrak sortzen dituenez Pablok, hementxe doitu egingo genuke neurria, eta besterik gabe gorde. Ikusten dugu moduan, hementxe dago sartuta gure Moodleko ikastaroan. Eta zertarako edo noiz erabil dezakegu irudi bat testu batekin? Ba, adibidean ikusi dugun bezalaxe, aipu bat adierazteko, izan liteke baliagarria, edo ideia bat azpimarratzeko gure ikastaroren batean, edo blogean argitaratu nahi badugu sarrera bat, sarrera hori irudiztatzeko,
estatistika edo datu interesgarriren bat emateko ba, modu gordinean eman beharrean, badugu erantztea irudi bat, ekitaldi baten berri emateko, galderak plazaratzeko, adibidez sare sozialen batean, Twitterren, ikaslek erantzun dezaten, ikusten duzuen bezala, aukera asko dago. Eta besterik gabe, esan eta gogoratu bideotutorial honetan ikasi dugula nola erantzi testua irudi batean, nola partekatu irudia sare sozialetan, eta nola txertatu irudi hori gure Moodleko ikastaroan. Ba, hoxe izan da guztia, espero dugu baliagarria izatea.